Triqui-traca, triqui-tron, triqui-traca, triqui-tron, triqui-traca, triqui-tron, triqui-traca, triqui-tron. Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Ai! Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Ai! Ai, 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 amak baleki, aitxalitzake poliki. Ai, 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 aitak baleki, aitxalitzake poliki. La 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 Matelo, memelo, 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 melon. Matelo irta, matelo lau, bisigu eta makaiau. Hau! Matelo irta, matelo lau, bisigu eta makaiau. Hau! Au, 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 tirikitrau, marrazoak jango alau. Au, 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 tirikitrau, baliak iren txiko alau. La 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 Matelo, memelo, matelo, memelo, matelo, memelo, matelo, memelo, melón. Matelo bost eta matelo sei, beti herrietan beste. Hey! Matelo bost eta matelo sei, beti herrietan beste. Hey! Ei, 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 enbarrebiei, tururu arrosko guztiei. Ei, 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 barrebiei, tururu handi putz guztiei. La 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 Matelo, memelo, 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 melon. Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Ai! Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Ai! Ai, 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 amak baleki, aitxalitzake poliki. Ai, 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 aitak baleki, aitxalitzake poliki. La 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 Hementxe xeriko gara. Prefekto. Ira. Arratsaldeon Gasteiz. Arratsaldeon Pantaleon. Kaixo Mortadelo, zer esan duzu? Arratsaldeon Pantaleon. Ez, oker zabiltza, Hemen ez dago Pantaleon deitzen den inor, ez da ez. Ikusten, arratsaldeon Gasteiz esan behar duzu, Gasteizen gaudelako. Ulertu duzu? Bai! Ea ba, agurtu gure lagunak. Arratsaldeon Agamenon. Jo, pelas, Mortadelo.
esan dizut hemen ez dagoela Agamenon deitzen den inor. Ea, esan ezazu, Arratsaldeon, Gasteiz. Arratsaldeon, Bartzelon. Jope, Mortadelo, ez dirazu bat ere kasurik egiten, Esan lau, bakalau, Bixente, Inusente, Iso. Mortadelo, ez dirazu bat ere kasurik egiten, Kokoteraino naukazu, kokoteraino. ¡Aupa, cuadrilla! ¡Arratsaldeon, Gasteiz! ¡Arratsaldeon! Sinestezina, patetikoa. Ara, panpinak adarra jo dio sabeliztunari. Bai, nagusi, ez dut ez zen ulertzen. Nik ere ez, Pepito. Hau, ara, txotxolokerien gailurra da, lerdokerien puntu gorena. Top 10. Zuk manejatzen duzu panpina zure eskuekin, Zuk jartzen diozu ahotsa, eta hala ere, ziria sartu dizu mokolo. Badakizu, Mortadelo beti izan da oso independientea eta oso indisziplinatua. Pepito, ekarri kutxa, txoropillo! Mortadelo, tipo ez dago brutik sano, Tontolapikoen txapelduna da! Agur! Agur, bai, agur! Ai, ene, ekin direzaiogun gaurko zozketari, bai? Tira, ea Gasteizko ikazkinak Mortadelo baina txukunago portatzen diren, Aha, oso ondo, azte kuadrilla. Zeintzuk arituko diren, az gaitezen ba? Ia bat zein den lehenengoa. Hauxe ba, Ainhoa Auria! Ainhoa nundan? Hau Ainhoa! Iepa, oida! Unea etorri! Arratsaldeon, Ainhoa! Zenbat urte dituzu? 4. Lau, ederki urduri? Ez. Ez? Hori da. Ia bigarren lehiakidea zein den? Leire Ochoa! Haupa Leire, etorrenea, hori da, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze urduria da lasai. Pizkatxo bat. Pizkatxo bat, normala, neska. Ederki bat alde gorria ezagutzen du. Hori da, orain talde urdinaren txanda. Hemen txelenengoa. Javier Montes. Arratsaldeon, Javier. Arratsaldeon. Mortadelo bezain indisiplinatu atzera zu edo txintxoagoa? Txintxoagoa, seguru baiet. Eta ea zurekin talde urdinean arituko dena... Belén Madrid! Arratsaldeon, Belén. Arratsaldeon. Zer modu, ondo? Bai. Bizikletara mateko prest? Bai. Ondo, ala behar zaitugu. Ba, ona hemen talde urdineko ikazkinak eta hor talde gorrikoak. Hori da, eta ikatza etxoetzen daukagu, beraz, lasai, ez ziztu bizian dira batean, itzuliko gara eta gero arte lagunok. Guazen! Maitasunaren lorea. Argi dago, nire maiteak ekarri dit. Mirrik. Moñoñorrek izugarri maiten hau. Lagunok, isiltasun pixka bat behar dut. Momentu hau oso garrantzitsua da niretzat. Maiten hau? Enau maite. Maite nau? Enau maite. Maite nau? Enau maite. Maite nau? Enau maite?
Ondo altzarete, bai? Ederkiba. Esan egia, txintxo portatzen altzarete eskolan? Auskalo, hori zuen irakaslei galdetu beharko niek ez da? Ta ikusi alditu zuen Mirri eta Txiribiton kaxka joiek? Eta raroa, ez? Barkatu, ez dizuet ondo ulertu. Ikusi dituzuen Mirri eta Txiribiton, bai ala ez? Iskambila! Honela ez dagun modurik, Begira, Mirri eta Txiribiton ikusi badituzue, esan argi eta garbi eta akabo fandangoa. Kontxo. Aizue. Kokotean ziztatu nauten bi eltsoiek Mirri eta Txiribiton ziren, ez da? Orain jakingo dute horiek zer den ona. Mirri! Ziur nago kategoriako mozola aurpegia gerituko zitzaiela biei. Hau baienuela espero, bizerrikume. Ojo, xe izaten duan, Ojo, Nien hau zerrikumea, Ni Mirri nau. Ez ba. Dagoeneko Mirri eta Txiribiton zuek txip eta txup zarete. Oso erreza, Mirri txip eta Txiribiton txup. Baziren bitxerri, txip eta txup, bitxerri txurrin, buztanarin. Txup beti goze, ez zinase, beti zebilen dena tripirezka. Eta txip, gaixo txip, askazuloan milika. Eta txip, gaixo txip, maiz nigaripaka. Baziren bitxerri, txip eta txup, bitxerri txurrin, buztanarin. Txip beti ip, askara urbiltzeko beldur dardarka. Eta txup, urde txup, pluk, eta hurru. Eta txup, urde txup, bien baskaz beteka. Baziren bitxerri, txip eta txup, bitxerri txurrin, buztanarin. Baina egun batez jaun tripero etorri, honek txip utzi, ez paizuen aski gantz eta txitsi. Txipek horro, negar lastan zotinka. Txupek irri, saben beteka. Baziren bitxerri, txip eta
itxerri txurrin buztana harin. Berazik potolo ez duk izan behar txip. Aizak potolo ez inoiz izan txup. Baina potolo, txingarretatzalo, baina ez izan dena trip. Baina potolo, txingarretatzalo, baina ez izan dena trip. Lagunok, bigarren aukera bat emango diot Mirri moñoñoari. Makil gorriek Mirrik asko maite nauela adierazten dute. Eta makil beltz itxusi honek kontrakoa, en nauela maite. Makil bat aukeratu eta gure maitasunaren etorkizuna jakingo dut. Oi, inusente bat behar dut. Oi, esku inusente bat esan nahi nuen. Oi, Pepillo! Oi, Pepillo, maravillosoa! Bai. Zure laguntza behar dut, egingo diozu mesede bat. Aukeratu makil bat. Bat bakarra ados? Ia lortu dut, Pepillo! Hauxe. Beltza? Makil beltza aukeratu duzu? Ezin zenuen beste bat aukeratu, justu hori xartu behartzen nuen. Bai, beltza, beltza. Eta badakizu zer esan dio den horrek, moñoña? Ba Mirrik ez zaituela maite, a fastidiarse. Tira, hau da arratsaldea. Panpinak sublebatu egiten zaizkit, neskeken haute maite, zerbait pentsatu beharko dut. Horrela pentsatzen du, Pepillo, azkar eta ondo. Finalerdia. Hori da, finalerdia, eta lehiaketarekin hasi baino lehenago, elkarrizketatxo bat egingo diogu gure partaideei. Ja ba, Ainhoa Uria, lehenengo partaidea zea, nondik antzatoz? Gasteizetik. Gasteizetik, zenbat urte dituzu? 4. Lau, eta izu ze baskaldu duzu gaur? Purea. Purea, hoi da, ondo, nea, indartxo etortzeko, ederki dago. Eta bigarren partaideak Leire Otxoa izena du, ezta? Bai. Leire, esan, kirolen bat asko gustatzen duen zaizu. Zein Bai. da? Saskibaloia. Saskibaloia, aizu, eta badago musika talde bat ere ikaragarri gustatzen zaizuna. Zein? Karrerak, lehiaketak. Musika talde, zein? Bai. El canto del loco. El canto del loco, tira, ez dago gaizki, bazorte onbiei eta txaloa momentuz. Ederki, eta orain ezagutu ditzagun, talde urdineko partaideak, nordan eskatila politau. Belén. Belen, eta abizenik baldu Belenek. Madrid. Belen Madrid, oso ondo haizu. Konta eguzu zein den zure zaletasunik handiena. Kirola. Kirola, eta ze kirol egiten duzuzuk ba? Sokatira. Sokatira, beraz, neska, gilartxu eta indartxu izango zara? Bueno, pixkat, oso ondo. Eta nor dugu mutiko hau sartau? Javier. Javier, eta abizena? Javier Monte. Javier Monte, oso ondo, zenbat urte dituzuzuk? 4. Lau, eta norekin etorri zara? Aitatxorekin. Aitatxorekin, oso ondo, primeran. Batxalo handi bat talde urdinarentzat baita ere. Eta datorrela gure tren maitea, Felipe. Hala, txuri ditu Felipek eta, ja, pixkanaka gure lekuak hartuko ditugu. Ainhoa, zure txanda da, animatuta ez da, bai? Ba, begira hartu zure lekua, hemen duzu, hori da. Eta hasi, nahi duzunean, apa Ainhoa! Venga, Ainhoa! Iepa! Ia indar hori, lasai, Ui! Animo, Ainhoa, lasai eta konzentratu, Ia bau! Ba! Berak pixkatu da! Ia ba! Animo, Ainhoa! Ui! Lasai, Oaingo zakarra, baina ondo aizea. Ia ba! Epa! Ia zertu da, Ui! Epa! Animo, Ainhoa, ia ba! Epa! Lasai, Ui! Lasai, Ainhoa! Ia bau! Bi!
Ainoak, eta orain Leireren txanda da, beraz Leire, hartu lekua, eta hasi nahi duzunean. Hau, Leire. Uri. Iepa! Hau da, binta ganeska. Hortxe. Ui! Venga. Ja, Leire. Ai! Ja, iepa, ez da sartuzkenean. Ba! Atxai! Bi! Primeran! Ui! Iepa! Ja, ba! Ui! Animo, Leire! Iru! Ongi! Lau! Primeran! Oso ongi, Leire! Bost guztira! Earki ditute biek, eta oain lasai talde gorriak deskantzatu dezaket hori da bankoan eseri, hori da lasai, eta ia talde urdinak zer egiten duen. Javier eta Belen, sorte hon. Ja, Belen, zure txanda. Hartu lekua, bat bita iru, hasi nahi zuean. Venga, Belen. Iepa, bat, primera. Ui, animo, Belen. Ui. Ja, ba, bi, ongi. Iepa, iru. Ondo, Belen. Lau, erki. Ui, animo, Belen. Ui, lasai, primeran. Iepa. Konzentratu, Belen. Ederki. Zazpi. Oso ondo, Belen. Ederki, Belen. Tira, igual ikusiko dugu Javierrek zer egiten duen orain. Bat bita iru. Hasi, Javier, lasai. Hori da. Ai. Iepa. Animo, Javier. Hor, Javier, hortxe. Hortxe dakartu lekua. Bota. Lasai, Venga. Bat, ederki. Oso ondo. Ja, ba, ui. Animo, Javier, ongi aiziala. Iepa. Venga, Javier. Animo. Lasai, zu jarraitu. Hori da. Ja, ba, Javier, animo, Ui. Venga. Jau, uepa. Javier. Ondo aitzea, Javier. Bi, ongi. Ja, ba. Uepa. Lasai, Javier, igual. Venga, Javier. Ja, ba, Epa. Lasai, Javier. Uepa. Oso ondo, Bi guztira. Eta berdinketa. Ederki ba. Berdinketa daukagu lagunok. Talde bakoitzak bederatzi sartu ditu eta, baina ikus dezagun finalera ze talde pasatuko den. Ea zer dion erruleta. Ja ba. Zein pasatuko da? Gorria! Ederki ba! Ai. Ederki! Ederki baitzue, finalerdia horrela geratu da. Behatzina sartu dituzte, baina erruletak esan digu, talde gorria pasatuko dela finalea beraz, txaloa beraientzako! Oso ondo, ekarri. Eta talde urdinekoek, bai Javierrek eta bai Belenek, motxila hauek eramango dituzte, trikitraka trikitroneko oroigarri bezala, eta zuen txalo aztezin hau. Eta lagunok, Oso ondo. finalean ikusiko dugu, bizikletan nork eramaten duen hori, ondori izango da, gero arte agur! Agur! Oh, Lili. Ez negarrekin politxorre. Munduko neskari zatarrena naiz, enau inor maite. Zer da hori txiribiton opari bat? Kakazarra, ispilu bada. Zer, nire musitxusia hobeto ikusteko? Krudelak zarete, maltzurrak. Ez, neska, ez. Ispilu magiko bat da. Magikoa? Bai, Eta nola erabiltzen da? nahi duzuna galdetu dezaiokezu, eta ispiluak egia erantzuten dizu. Oi, ez dakiz zer galdetu. Gardena gaizki ateratzen zait eta beldur naiz. Ez, beldurrik izan, Linuit. Adibidez, galdetu jozu, nor den trikitraka trikitroneko neskarik politena. Bai, eta Pepito dela esaten badu?
zara trikitraka trikitroneko neskarik politena. Entzun duzuen ni neskari politena ni naizela esan du. Ni, ai. Egin dezake beste galdera bat. Bai. Ispilutxo! Nor da nire bihotzeko bizkotxo koxkorra? Mirri da zure bihotzeko bizkotxo koxkorra. Oi, banekien mirri da nire bihotzeko bizkotxo koxkorra. Mozola. Tira, mirri ez adi astokillo izan, esaiok zerbait politia Lilinuiti. Konforme. Askatu, komentzitu inauk. Markesa, Susara, nire bihotzeko jefesa. Lilinuit, Susara, nire gozarietako neskuik. Ikusten, Lilinuit, esaten izun, denok maite zaitugu, Zuzara, trikitraka trikitroneko lorerik maitagarri. Ai, mila esker guztioi, orain oso zoriontxua naiz. Eta zu ere bai mirri, oso zoriontxua zara. Bapo, mirri! Behingoatik portatu aiz, motel! Eta gainera, Lilinuitek merezidik hainbeste, Kaballerosoa izan naizela? Bai. Gezurra! Ni nau bat ere kaballerosoa. Babukeria guzti horiek presiopean esan ditiat, torturapean. Nik normalean beti fundamentuzko gauzak esaten ditiat, beti fundamentuzkoak, Baina, basakiat ere babukeriak eta txorokeriak esaten, noski? Esaterako, katxurri miliputxi! Katxurri milipam, katxurri miliputxi, katxurri milipam, ta txorilaka mora, xubani morila. Katxurri miliputxi, katxurri milipam. Carracachuchi chimacula chetete bolicho tralala churita murrita. Carracachuchi chimacula chetete bolicho tralala churita mu. Carracachuchi chimacula chetete bolicho tralala churita murrita. Carracachuchi chimacula chetete bolicho tralala churita mu. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Con la bicholo lo purica la mumu muchaca la camera tuta pocorrucusha cha cha cha. Con la bicholo lo purica la mumu muchaca la camera tuta pocorrucusha. Con la micholo lo purica la mumu muchaca la camera tuta pocorrucusha cha cha cha. Con la micholo lo purica la mumu muchaca la camera tuta pocorrucusha. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam.
gogora ditzagun gure finalistak zeintzuk diren. Lehenengoan ere adamenuen dudan neska guapa, Ainhoa Uria. 4 urte dauzka, pelukera izan nahi duezue. Espagetia jate asko gustatzen bentzaio. Gasteizkoa da eta momentu zuen txalo zaparra merezi du. Osondo eta ona hemen finaleko bigarren partaidea Leire Otxoa 7 urte eta Gasteiztekoa. Eta baldakizu ezer gustatzen zaion neska txapolitoni, irabaztea izue, irabaztea. Oso lehiakorra omen da eta saskibaloian eta barkatu lasterketetan beti irabazi behar du. Eta hori bai, Sagrado Corazoneko bere lagunak agurtu nahi ditu, beraz, beste txalo zaparra da bat neska dotore honentzako. Eta orain bai, datorrela gure izarra handia, Felipe Ator. Ederki bagazki gaitezke finalarekin. Ia ba, Ainhoa, lasai ezan, begira, hemen txaukazu lekua, eta hasi nahi duzunean, hau Ainhoa! Ia ba, ui! Hau Ainhoa! Animo Ainhoa! Ba! Primeran! Iepa! Ia ba, Ainhoa! Ui! Ea keitzea, Hiru! Jesus neska! Ia ba, hau! Lau! Ikain! Ui! Animo Ainhoa! Iepa! Lasai, Iepa! Hau Ainhoa! Ui! Ia! Kongi! Primera naizea! Ui! Hau Ainhoa, Erki, guztira! Primeran, saiatu zea eta erki egin dezu, Ia ba, Leirek zer egiten duen orain, Leire? Leire hartu tokia Hartu eta lekua. zure txanda da. Hasi nahi zunean! Iepa! Hala! Haupa, Leire! Haupa, Leire, hori da. Ja, Hala! upa! Hau, indarra! Ba! Kontxa zizea! Bi! Erki! Ui! Hiru! Lau! Primeran! Bost! Jesus neska! Sei! Zazpi! Ene! Zortzi! Ai, ama! Zortzi guztira! Ederki bat finala bukatu da! Fase finala! Ia ba, puntuak eta gain begiratu bat emango digu. Ainhoak 5 sartu ditu eta Leire berriz 8, beraz gure gaurko irabazlea Leire du! Txaloa beretzako! Oso no! Eta ara! Hemen txedira gure opariak! Ederki ba, Ainhoak 5 sartu ditu, ederki egin du beraz, raketa hau bintzat merezi du. Zorionak, Ainhoa! Txaloa, mesedez! Oso ondo, eta Leirek gure txapeldun handiak bizikleta dotore hau eramango du opari eta zuen txalo azpetzin hau! Hori da, eta orain Zorionak, neska! Oso ondo! Taguasón! أخذ الغدو الشخمش ها
Lapurrak! Lapurrak! Wasan! Wasan! Munok! Kanyang wasan! Wasan! Sí, txiribiton, doktore alnago. Arakina ematen dudana, baixera. Lilinuita faltzera etortzen denean, liluratuta geratuko du nirekin. Liluratuta eta lilinuituta. Haze piura, motel. Arakin ematen duk. Ixo, galtzaundi, Nik ez dakik, ez da nire elegantziaren fragantzia usaindu ere egiten. Ara, lilinuitek itxura honekin ikuste honean, barrez lertuko du. Eta ire kanpola rosa itxura horrekin, digestioa ondatu ingo zaiok. Mokolo. Txotxolo. Mozolo. Potolo. Ideia bikaina, txiribiton. Zergatik ez dugu bakoitzak plater bana prestatzen. Gero, lilinuitek danak dastatuko ditu eta berak erabakiko du norden geltokiko sukaldaririk onena. Hene bada txirri, ze dotore zauden gaur? Azuk ere itxura aparta duzu, lilinuit.
Zaude! Berokiak entzen lagunduko dizut eta... Sorionekoa, Lili nire ondoan egoteagatik. Ekartzazu kapela eta nik gordeko dizut. Ai, Mirri, amantali txuzi horrekin harakina ematen dut. Zera, simurrez beteta zegoen eta lixatzen ari nintzen. Zira, eseri meserez, Lili. Eta orain zure baimen eta onespenakin lehenengo platera ekarriko dizut. Otarrain eta aguakatez egindako ensalada. Mandarina zuku freskoaz eta perrexil pixka batez apaindua. Plish, plash! Eta orain... Voila! Zer, haua bete hortz gelditu zera, ez da Lilinuit? Bai, hortzekin bete beharko dut haua. Platerean dagoen erekin ez da izangota. Baina zer gertatu da hemen? Baina, non dago, utxik dago, eta zer gertatu da hemen, Txiribiton? Dana janduk, baina esan diat hau Lilinuit entzan zela, eta orain zeaterako zioan dik Lilinuiti, zer? Ospa hemendik, txirrizpio! Benetako sukaldarien ordua iritsi du! Azteko, maia txukundu egingo diat. Listo! Oh, Lilinuit, sekula probatu duzun, janariri gozoena dastatu izango duzu. Amona Martxelonen gazpatxoa! Plish, plosh! Ekatzak lapikoa babolio! Dena eroriko zai bestela? Kasizak, nola zerbitzen den. Mirri zikinosoa, soineko ondatu didazu. Ideia! Horixe, orain, soineko guztia bustita geratu zaizunez, zikina, ez zaizu bat ere nabaritzen, Dira, barkatu jozu, badakizu nolakoa den Mirri, baina tira. Orain erakutsiko dizudan nire bigarren platerarekin, pasako zeizkizu pena eta txekabeak. Ekusi! Voila! Ederra pastela, txirri! Ederra da, nik ez diot eixen ederrik ikusten, Txiribitonen kaltzontzilloen antzekoa duk. Oraindik bukatu gabea dago! Oraindik ere labean sartzea falta da. Txirri, lasai. Io solan petutago, noski Lilinuitekin, kontsolatu egin behar duk. Eta legortu ere bai! Lehatzumela ematen diketa. Ni bukatuko itiat pastelari dagozkiolarak. Lasai, sí. Mirri, behingoatik kaballero soportatzen ari haiz. Mil esker. Begira, oso erreza da. Labean sartzea besterik ez da falta. Eta ondoren, entzun ondo, botoi berdea sakatu. Entzun ondo. Eta ez aztu, botoi berdea sakatu eta kitxe. Estupendamente, botoi berdea sakatu. Hori da, Lilinuit. Txiribiton,
Tartan askante hori asken ukitu eman behar zuegu. Japela txiliton fenomenoa gaituke, ni batez ere, orain ere ikusi dizue, izugarrizko lan artistiko gastronomikoa indiat, Zerbait falta da, ezta? Zezan du txirrik? Ze falta da? Bai. Botoia sakatu beharra zau, txiliton, botoia, bai. Adele, bizkor, botoi gorria, ekin. Beraz, hau da martxa! Zer mirri, prestan dago tarta? Oi, puntu, aixo! Pastela dastatzeko irriketan dago. Zuk egin baduzu txirri sekulakoa izango da. Ez zure begiradaren gozotasuna bezain bestekoa. Txirri potolo, txotxolo! Mirri mozolo, mokolo! Txiriton, potolo! Eta potolo! Ederki, jarri bere txerlekua. Hori da. Eta orain, adi egon. Tira, lagunok, agortu zaigu denbora, eta agur esatera gatoz. Ongi pasatu alduzu, Seguru? Aizu, Mortadelo, precioso. Esan agur gure adiskide guztiei, Agur, polita, agur Siberia gazteiz. Laster etorriko gara berriro hiri eder honetara. Ordura arte, ongi pasatu, gutxi gastatu. Eta eman gorentziak Mortadeloren partez. Zuen aitona mola guztiei. Agur txikiak, agur! Tira, ikaragarria artista itzela zara nagusi. Ondo menderatzen duzu Mortadelo mozoloa. Ni ez naiz mozoloa, babolio! Zu baino azkarragoa naiz! Eta hotxi limitu horrentxe bertan, bestela adiskide guzti hauei kontatuko dien ze koloretakoak diren zure kaltzontzio itxusiak! Ez, Mortadelo, ni zure aginduetara nago. Oraintxo bertako dut txilibitua eta 2 sostenidoak gainera. Ikusten, maitane? Tonto lapiko utxa da! Bai, ederki adierazten dute bere abizenek. Pepito, astondoa, hartaburuaga. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai.
sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aza olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aza olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Altzapelipe, trulalai, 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 altzapelipe, trulalai.